'Cause you got a heart so big it could crash this. Kaixo ikasle maitiok, azken bideo honetan azalduko dutzuek, bai, selektiadeko ariketa honen C atala zelan ebatzi, bai. Kasuntan ratioak kalkulatu behar ditugu. Vale? Pizka bat da, egoera balantzean lortutako hainbat datukin, bai, ikustia enpresa ze egoeratan dagoen, bai, aspektu jakin batzuetan. Vale, orduan hemen ditugu ratioak, diesel lau, likidezia, autonomia, bermea eta zorpetze osoa. Vale, eta apuntetan eman dutzue pizka, pauta batzuk horrek interpretatzeko. Vale? Kasuntan, neoko ratioa, likidezia ratioa. Honek zer neurtzen dugu? Katoz apuntetara eta hemen dinozkuna da, ez? Neurtzen duena likidezia, azkenean likidezia da, epe laburreko zorra korrentzeko gaitasuna. Epe laburreko zorra korrentzeko, epe laburreko aktiboak erabiltzen ditu enpresak, bai? Zuhurtzea printzipio horri jarraituz. Beraz, da, aktibo korrontean dekogun balioa, zati pasibo korrontea. Beste modu batean esan da, izakinak, bihurgarria, erabilgarria, zati pasibo korrontea. Bai, nik ontxe dekoan diruegaz, erabilgarria, asko jota hiru hilabete barru jasokoten bezero esorrekaz. Gehi, ontxe almazinen dekotezen lehen gaiak, arizutela transformatu, produktu final bihurtu, saldu eta kobratu urte beteko epian, eta gero, diru hori berabildu pagetako hausak, hiru hauen batulakin, bai, ze gaitasun dekot epe laburreko zorra pagatzeko. Orduen, hemen ratio urteten baiaku, 1,5 eta 1,8 artien egoera optimoa da, bai? Enpresa badauko bereako likidezia pagatzeko zorrak eta gainera koltxoi pizka badeko. Vale. Ratioa 1,5 baino bajua bada, kontuz, bai, bat baino bajua badan ezin da ordaindu bere zorrak, bai? Eta 1,5 baino gutxio konsideratzen da, dekon koltxoi positibo hori, bat eta 1,5 artien badauen, dekon koltxoi hori ez dela, lo suficientemente ez, handixe, bai, pues edozein ezusteko inbertsio itxeko, bale? Koltxoia deko, bai, por si acaso, baina ez da larra handixe izango, bale? Eta azkenik, 1,8 baino gehiago ematen baduzku gure hau esan, enpresa horrek gehiagizko likidezia dekola. Dekola, lar diru disponiblea, eta alkobala erabili diru hori, bai, sobran dekon diru hori, errentagartasun handiagoa emango dizkion inbertsioak itxeko. Erosteko makina berri bat, ingotzuna produzitu azkarra hau, merkia hau, eta horreaz diru gehiago irabazi, bai? Ezoki dirua geldi horro epankuen, erabili eta inbertsio rentabliek, bai? Hori da pizkat helburua. Horien formulia da, kasuntan pasibo, aktibo korrontea, zati pasibo korrontea, eta emaitza optimoa 1,5, 1,8. Ariketara gatoz, bai, eta hori india gudeko guzendatu dekaz, agoten 1.000 aktibo korrontea, eta 1.000 pasibo korrontea, 1,2 ematen duzku. Bai, beraz, etorri txagona, bai, 1,2 hemen kokatuko zen, bai, gorri zen. Badeko gu koltsoia, bai, baina koltsoi hori ez da lar handixe, bai, eta arriskutsua izen alda. Orduen, ze interpretatu beharko dugu? Egoera optimoa 1,5 eta 1,8 arteko ratioa denez, maniobra funts hori handitzen eragindu beharko da enpresa, bai, ze beste horrenketa etendura, pues nahiko hurbil edukiko dugu. Ez dago horrenketa etendura goeran, baina gerturatzen dabil, bai? Ez dauka baino urrun. Orduen, deko maniobra funtsa baina lar bajutxu, orduen, pues bueno, egoera ez da guztiz optimoa, vale? Hori da, inbierko genuken analizia. Vale, horrengo ratioa autonomia ratioa. Hemen askotan, pues, hitz bat baino goiz erabiltzen dugu gauza barnari deitzeko, bai? Eta kasuntan autonomia ratioa, bai, erabilgarritasun ratioa, esaten jako. Orduen, kasu honetan, erabilgarritasun ratioaren formula ikusiko dugu, vale? Dala, lehenokue. Honen neurtzen dagoena da, guk ja momentu honetan, bai, disponible dekogun diruegaz, ze kapazia dekogu, pasibo urtebetera ditugun, pasibo korronteko, bai, urtebetera ditugun zor horrek ordaintzeko. Obviamente, ez dago guztietan horrekin ja deuda guztia pago biharra, bai? Likidezia epela burra beste gozatzu dukia ditugu, bai? Bezeroek zorduzkoen dirua, edo almazinen dugu zen gauzak alitzugunak saldu eta kobratu eta tal, baina ez dugu guztietan ja ordaindu biharrik urtebeterako guzen deuda guztiak, urtebeteko margen hori bebaeko diru batzuk batzeko. Honen neurtzen dugu, ja, ze kapazia dugun pagatzeko urtebeteko zor horrek. Orduen, optimue 0,2-0,4 artien da,
0,3tik bera, bastakotzu momentuen lar likidezi, bai, pizkat bajutxu biliko zinen, eta 0,4 baino gehiago badekozun, posakozu lar diru, esango dugu disponible ontsen momentuen dako zion erabili, esan dugu bezala, errentagartasun handiagoa emango zotzuen inbertzioak egiteko. Beraz, ariketara etorrita, emoten dozku, bai, emaitza 0,41 da, beraz, por poco baina, ongo ginen, gehiagizko likidezia bat egoera baten, bale? Ratio optimotik oso gertu, baina pizkat gorantza tiratzen, bale? Orduen, egoera ideala 0,3 eta 0,4 artekoa denez, zertxo bai goiti dabil enpresaren ratioa, soberan duen apur hori errentagarriak izan ditezkeen inbertsioak egitera bideratu lezake. Ez da asko dekogona sobran, eixe da, 0,1 bakarri da, baina, bueno, 0,0 bat hori bakarri da, baina, bueno, hori jarri beharrikoa. Urrengo ratioa goaz, berme ratioa, bale, berme ratioa lortzen dau, enpresa batek bere zorrak ordentzeko, epe luze zein epe laburrera, bai, ditxun zor guzti hori pagatzeko gaitasuna, kaudimena esaten jakona, bale? Eta zure zorra pagatzeko, fiabilitate edo kapazia handi bat badekozun, pues nonok, zure diru guztien dutzu momentuen ratio hori begiratzen dugu ikusteko, zenbat arriskoa zenbat arriskoa asumitzen dauen zure diru hori guztien. Zuk ratioen badekozu, segurtasun bat asmentitzen duzu, aldozula, prestautako diru hori buelta jaso, eta berak ez dutzu interes handi bat aplikatuko zebako segurtasun bat, bai? Zu bakozula gaitasun hori pagatzeko. Zu oso endeuda eta basauz, eta beste kreditu askatzen badozu, ikusten badoie bermeratio txarra dekozule, baina, arrisko handi bat asumitzen ibiliko da diru guztien dutun hori, eta arrisko handi bat asumitzen badabil, izten badotzu diru, ez ziko dutzu interes oso altu bategaz, bale? Oda ze fiabilidade ematen zagu guk dirua utziko dugun dozkun norbaiteri. Hemen ratioa kalkulatzeko formulia da aktiboa zati pasiboa, bai? Eta ratizue optimoa, izango zen, 1,7 eta 2 artekoa. 1,7 baino bera du basauz, kadumin eskazia erakusten dozu, bai? Eta ratioa baino bajoa badan ja porrote goenan zauz direktamente. Eta ratioa 2 baino handizagoa badan, pues lar ratioa dekozu, bai? Enpresak aldau zor gehiagoki, ze parametro batzun barruan zorra ugitzia ona eta sanu izan alda, beti be, zor horrek erabiltzen baitzugu inbertsio rentabliak egiteko. Orduen, biti gora, gehiagiko likidezia, bai, enpresak aldauz, zor gehiago eskatu, eta ez da pasako ezebez, alatabe fiabilidade bat asmitutu aldau. Bai. Orduen, ariketara etorritxe, itxen dugu formuli eta emotuzku 1,88. Bale, pues, justo ratio optimoan barruan dau, bai? Orduen, egoera optimoan dago, zorretan duen euro bakoitzetik 1,88 euro ditxulako aktibotan. Beraz, bere kaudimena ona da, bere zorrak ordentzeko gaitasuna optimoa da, eta filiabilidadea emoten dutza, bai? Dirua utziko dutzon edon hori, edorkizunian. Bale, beraz, daukiko inigo arriskurik eta arazorik behar dauen momentuan kreditu bat eskatzeko. Eta azkenik, dekogu zorpetze ratioa. Bale, guazen guztera, eta zorpetze ratioaren formulia hemen txeda. Dekogu, pasiboa zati ondare garbia. Bale, azkenien, guk aktiboa ditugun gauza galitzugu pagatu edo ondare garbiarekin edo pasiboarekin. Bai, aldo guztu horren du gure diruekin, edo beste batzuei zorretan utziz. Honen neurtzen dugu, bai, gure diru propio, bai, erekiko konparatuta zenbatekuean dugun zorra. Quiero decir, guria da euro bakoitzeko zenbat zor dugun kanpoan. Orduen, ratio optimoa 0,8 eta 0,8 arteku da, horren gozen enpresa zorpetzen maila honian, larrei bez, bai? Quiero decir, txarrenien 0,8 badan be, gure hau esan zure gauza ondare garbien dagotzula euro bat, eta gozun euro propio bakoitzetik dagotzula 0,9 zentimo zorroten eskatuta. Bueno, pues ez da dogotzu gehiago zure diruena zorrena baino, eta gora horien zauz, bale? Ratizue 0,2 baino gitxiago edan, hemen alrebez dau, bai? Hemen izango zen dagotzula lar zor gutxi, bai? Zauz, lar egoera honien, eta alko zinuke, pues, zor gehiagokin, eta zorrerekin inbertsio rentabliak egin. Eta ratizue 0,8 baino bajua badan, edo handizagoa badan barkatu, gure dago esan, zor asko ditxosula, bai? Zure baliabide propioak eta zorrak parien dauzela, inkluso zorrak handizagoa dizela, orduen,
horrek endeudamentu handi bat erakusten deu, dokozu gehiago zorretan, kasi zure hirutan baino, eta horrek gero kanpuen finantzazioa, diru gehigarri bat behar oso kanpoan eskatzea norbaiteri, ikusiko da, lar zordeko zula, eta ikusi zailtasunak kreditu berriak lortzeko. Orduan, harik eta datorrik bai, kasu honetan, emaitzak eman duzku 1,13. Beraz, ratizue, bai, ikusten duzu bezala, 1,13 hori zorpetze asko deko enpresa honek, bai, lar altue da, bai, zor gehiago dauko, bai, pasiboa ondizioa ondare garbia baino, orduen gure hau esan daukoela pago eta aktiboko gauzak gehiago. Zorretan utzita, bere dirubekaz baino, eta hori ez dagoera optimo bat, bale? Orduen, interpretazio jarribiko genuke, egoera optimoa 0,2 eta 0,8 bitartekoa denez, desoreka du zorren eta ondare garbiaren artean, bai? Ondare garbian duen ero bakoitzeko 1,13 ditu zorretan. Bere diru propioko daukon ero bakoitzeko zor ditu kanpoan 1,13 euro, eta hori lar da, bai? Zorpetze maila altu horrek, etorkizun nien finantzazio berriak lortzeko zailtasunak emongotzo, eta lortuko kostu handi bategaz, bai? Ez dugu transmitituko fiabilitate handi bat, eta, kosteko jako lortzea finantzazioa, inbertsio rentable horrek inan izateko. Formulak aplikatzea da, interpretatzea da, hemen eskatzen duzkuena, eta, espero lagungar izatea, mi esker, eta hurrengo bidizio arte. 'Cause you got a heart so